Hementxe gaude berriz ere Usabal kiroldegian baliego partida eskaintzen ari gara eta berdinketa izan da 40 minuten ostean 75 berdinketa Take Tolosa da Ardoiren artean eta berdinketa usteko luzapena jokatu behar noski luzapena 5 minutu gehiago Saskiolizalentzat gozamena 5 minutu gehiago gaurkoan kantxan. Batez ere holako partidu bat ikusirik ez, partidu polita, gogorra, intentsitate handikoa eta bi taldeak nor baino nor dabiltzan partidu bat ikusteko aukera izan da. Goar baloiarekin. Take lehen eraso honetan. Gaizka zer egingo du. Falta. Luzapen honetan, esan barra dago, bonusan jarraitzen, partida maiorako bonus kopuru berdina dagoela. Beraz, bi taldeak bonusen daude eta falta guztiak jaurtiketa libreak izango dira. Gaizkak sartu egin du lehenengoa. Baita bigarrena ere. 77, 75. Orain fisikoki ere fresko dagoen taldeak antzemango du. Hasieran esaten baldin bagenuen, Ardoik arazoak izango zituela, Takerek ezarritako intentsitatea mantentzeko, zer esanik ez, 5 minutu gehiago luzatzen baldin badizkigu partidu honi. Eta ez dakit horren eragina den, baina aurreneko akatsa ikusi dugu, eta bizki jokalari handiaren lehen akatsa ikusi dugu, saiakera egin nahian ezin izan duenean bukatu. Ardoi baloiarekin. Hirukoa etor daiteke, ez errebotea, Ardoirentzat errebote ere. Haurengoan hirukoa, ez errebota Tolosarrentzat, bakar-bakarra gogoar, sartu egin beharko luke, eta ez du sartu. Tapoia. Puntuak markagailura. Sartu ez du egin, baina tapoia. Tableroa ikututa gero baloian inungo aldaketarik eragiten baldin bada, baleozkoa ematen zaio saskiratzeari. 79-75. Ardoi erasoan. Zitut fresko ikusten Aparrak, orain, eta honekin Kaieten 5. falta pertsonala. Jakin egin behar da, horrelako minutua jokatzen ere. Eta esperientzia aipatu gulen, da beste esperientzia bat jokalarentzat. Eta Eba mailan horrelako minutua gehitzea Goar jolastuta dago, Eba mailan azpeitean jokatu zuen. Kaiet okerrez bali manago ere jolastu izan ditu, eta gainontzeko guztientzako lehen minutua dira, lehen denboraldia da Eban jolasten dutena ez. Eta benetan erakutsi duten profesionaltasuna sekulakoa izan da urten. Luzapen amaitzeko 3 minutu terdi, 79-75 markagailuan, jaurtiketa libreak kanpoko taldearentzat. Lehenengoa jaurti ez. Ega bigarrena jaurti, bai. Hirurogeita bederatzi, 76. Horren baloi bakoitza urrezko balioa duen baloia da. Behintzat ez dugun inongo galerarik izaten, baloi galtzen eta behintzat gure aukera lortzen dugun. Orain sekulako altxorra lortu dugu hor, Julene 2 jaurtiketa izango ditu. Hor ez dago egiterik ere gutxego luzapen batean. Ez, entrenatzenean Naparra gozoa egongo da. Aitor Alonso laguna.
Inigo Zabaloren uste izan da okerrez bali ez da laua izan den edo... Baina, bueno, dena dela ere gozoa izango da, jakinda, ze garrantzi duen jaurtiketa hauek. Julenek oso ondo. Sartu du. 60-66. 3 minutu pasatxo eta 4 puntu gainetik etxeko taldea. Ardoi kontuz, hauek kanpotik kontu jaurtitzen dute eta jaurtiko aldute, orain gozez, jokatu 6 segundu dituzte, erasa amaitzeko, barruraino, ez errebotea Tolosarrentzat, baloia kanpora. Ongi ari luzapenean, etxeko taldea. Oso serio dabiltza. Askotan gertatu izan da, atzetik etorri eta partidun luzapena lortzen duena, gero luzapenean hobeto jokatzeko, bai animekoki hobeto izaten delako, ez? Eta berriz aurretik izan eta bapatean luzapenean aurkitzen denak, esan dezagun nolabaiteko xoka izaten duela, buelta horri nola eman ezinik ibiltzen delako. Talde Naparra baloiarekin 2 minutu terdi luzapen amaitzeko eta partida amaitzeko honen bestez. Hirukoa ez errebotea, ongi errebote horretan, garrantzitsuak errebote hauek, kontraerasoa etxeko taldearentzat, ezin gaizteak lastima. Nekearen eragina. Jokoa gelditu nahi zuen, gero bapatean bakarrik gelditu da, erasoa jarraitzea erabaki du, eta ara non, azkeneko unean, botea hankan eman duela. 4 puntuko aldea, 2 minuturen faltan, Naparrak erasoan ari ziren ongi lapurtu etxeko taldeak oraingoan. Bai! 2 puntu garrantzitsu gaizkak. 72-76. Eta luzapeneko 3 minutu jokatu dira, eta berdinketa egotetik 6 puntu galde egotera markagailuan. Hori da ez. Azkenean kontraeraso hauek ematen dute taldeari berriz ere presioa, berari lasaitasuna eta aurkariari presioa sartu behar izatea, eta normalen presioaren aurrean erabakiak ez zuzenak izatera bultzate gaituzte. Defentsa on bat egiten dugun, 2 minutu faltan, eta beste saskiratek eta batekin ja partidua zuzenduta uzten duen. Eta Ardori dagokionean, partidua irabazita izan duenik ezin dugu esan, bai aurretik joan dela markagailuan, eta golpe gogorra, Ardoi jaso duena luzapen honetan. Bai, gogoratu behar dugu, gogarrek sartu den hirukoa, amaierarako 16 segundu zirela gertatu da. Eta 16 segundutan, benetan oso erasoaldi ona prestatu lekeen denbora da, apustuak egiten dira, Ardoiren kasuan etzaio atera, eta oraingoan berdin jarraitzen duen eta Tolosarrentzako gelditzen den partidu hau. Utxarte amaituta berriz ere kantxan, Ardoi baloiarekin berak izango dela, 2 minutu ditu, 6 puntuko desabantaila markagailuan. Ez da gehi, Tirukon aldeko apustu egingo duten, oraingoz jokatu eta barrura 2 puntu. Oso kalitate honeko saskiratzea, ez? Ezkerrarekin oso saskiratzea ona. Take erasoan Goar, Zakurtzarrentzat minutu garrantzitsuak hauek. Eta gaztentzat ere bai esperientzia hartzeko, hortxe Goar. Jaurti ezin errebotea Naparrentzat, minutu terdi. Naparrak erasoan, hirukoa ez errebotea, errote garrantzitsua Naparrentzat hau ere. Kanpora atera da. Dabilak 2 jaurtiketa libre izango ditu. Eta Julen ere aulkira joan barko du. Eta berriz ere komodina jokora, Miguel Cruz. Jaurtiketa libreak kanpoko taldearentzat, Alberto Davila.
asmatzen ari da gaurkoan, ea orain. Lehenengoa bai. Ea bigarrengoan. Bigarren Aiaurti. Hau ez da asmatu, 3 puntu gainetik, etxeko taldea. Aipagarria Jon Izaguirrek induen errebotearen itxera, ez? Nesta baloia luzea izan, beak zuen utxune guztia hartu du, eta horrela bere taldekidea baloia hartzeko aukera eskaini dio. Hirukoa, bai! Argi jaurtiketa honekin. Eta erabakigarria. Argi jaurtiketa honekin. Igual, agian, partidua etxean gelditzeko aukera izan daiteketa. Kontuz, hiruko Ardoik aukera asmatu. Kontuz, 45 segundu falta dira, 3 puntuko abantaila etxeko taldeak. Orain bai, burua hotze. Bai, orain 40 segundu hauetan. Jon. Zaiene, erabaki hona hartzea. Hirukoa, bai! Hirukoa eta hau bai, hau erabaki horra. 29 segunduren faltan 6 puntuko aldea. Maixuki gaizka maiza Kontuz beste aldean, Kontuz. Kontuz, tentsio handia dago, Ardoikoak ila labizteari dira. Jon Izaguirren bi amairuak zebultan borrokan eta Jon Izaguirren falta adierazi du. A ber, orain jaurtiketa dabila jaunak, azez, nolako, aurkira joan da, entrenatzaileari galdetzera, ea biak sartu behar dituen ala ez. Zer ziurtasuna duen, zer egingo duen, eta eskatzen duena da, jakitea zer egin behar duen beha jokaldeako. Errebotean adiegotea garrantzitsua izango da noski, bigarren jaurtiketan. 21 segundu gelditzen dira, 6 puntuko desabantaila dute, eta galdera da, berak galdetzen zuena zuzenen zen. Partida irabazterako saiakera egingo dugu, ala ja galdutzat eman, eta aberajea zaintzera joango gara. Aberajea noski, takeraekiko mantenduta dute, baina bestearekiko, besteenganako puntua galdekoak eta kontrakoa garrantzitsua direnez, zer egin bartzen galdezka aizen. Sartu, 20 segundu, taki baloiarekin, falta azkarra noski. Hau etzaiko meni segundu gaurrera joatea. Bat sartzearekin, Ardoiek bi saskiraketa egin barko lituzke 20 segundutan eta ezinezkoa bihurtuko litzateke, ez? Ea, lehenengoa, ez? Eutxi gaizka, eutxi. Urduritasuna, antzematen da. Ea, gaizka bigarren jaurti, hau bai. Hemen 8 urteko jokalaria, ikusi mardazen olako klasea duen, eta ze minutua jolasten dituen ze klasekin. Baloi garrantzitsua berreskuratu, tak eta losak eta falta. 12 segundu 78 eta 73. Jaurtiketa librako harrek. Jaurti, bai. Ea bigarrena. Bigarren ere bai. 83. Eta 12 segundu falta dira. Take baloia jokoan jarri du, Amar. Eutxe gortzaio jabetzari behintzat. Eta baloia galera. Garantzioa zen, segundu batzutan irautea behintzat, 6 segundu falta dira.
Ja, etxita uste dute Ardoikoak ere. Bai. Ja, 6 segundu, 3. Azken jaurtik eta izango dute, jaurti ez. Bukatu da partidua Usabalen. Take Tolosak 80, Ardoik 73. Luzapena jokatuta, baina irabazi egin du etxeko taldeak eta partidu ona jokatu du. Partidu gogorra, hasieratik ikusten zen, partidu gogorra jongo zela, eta hala izan da. Oso burruka handia egin behar izan dute, gure motiak, fizikoki intentsitate handiko partida izan da, eta orain, disfrutatzera, Ardoiek beste bi taldekin, Kantabriako beste bi taldekin burrukatu beharko du igoerako postu horiek, eta zer nola amaitzen duten beraien liga. Atakek ere helburua lortuta zuen, baina ere aurpegia eman du, esperientzia areagotu du eta partidu serioa jokatu du. Oso serioa, ez? Eta zoriontzekoa. Ikusentzuleok hausi izan da partiduak eman duena, Kepa eskerrik asko gurekin komentaretan lagun egileagatik. Zuei, mi esker. Eta ikusentzuleok hementxe utziko du gaurko emankizuna, hortxe bi taldetako jokalariak. Badoaz, guk ere berdin egingo dugu eta beste bat arte. Ondo segi.